Arratsaldeko 6 jo ditu eta arratsalde on danoi eta ongi etorri gaurko udalosoko ohiko bilkura. Gaurko lan zerrendikin hasteko, lehenengo puntun daukeu Azkoitiko udalak, Azkoitia Lantzen Sozietate Anonimoak eta Euskal Autonomia Erkidegoko Administrazio Orokorrak 2021ean sinatutako lankidetza hitzarmenaren luzapena. Azkoitiko udalerrian babes publikoko etxebizitzen sustapena ahalbidetzeko. 2021ean Jaurlaritzakin Azkoitia Lantzen eta udalak Txalonerrekako lursail batzuk saldu genizkon, babes ofizialeko etxebizitzek sustatzeko, kasu hontan alokairu sozialeko etxebizitzek sustatzeko, eta hitzarmen horren indarraldixe 4 urteku ezan. Eta 2025ko maiatzin 11an bukauetea. Orduan proposamena indiu Jaurlaritzak ondiken etxebizitza hauek etxeke daudenez, hitzarmen hau beste 4 urtez luzatzeko eskaerie eindiu. Esan, Azkoitia Lantzeneko Administrazio Kontseilu atzo eduki gendula, eta atzo onartu zula Azkoitia Lantzenek hitzarmen hau berritzie, eta 2021 hitzarmen hau osoko bilkuratik pasau zan, eta hala onartute izen zan, eta oine proposatzeko osoko bilkura honi luzapen hori onartzie. Ez dakit, batematek, zehoz ezateko, bai, Janire? Bai, gure ustez, erakundin konpromisue indartzeu, etxebizitza duin bat lortzeko, eta gure aldeko bozka. Ezkarrik asko, Janire, Jose Joaquin? Bai, gu 2008en ez esku mangen izan hitzarmen honi, eta, oine, bozka berdine aurre ikuste du. Da honeko usteu errixe hartute, akordaute ongola behintzet, Azkoitia Lantzenen kontuten jutez eskula, horre kontutako inbertsiotako diru gehienak, da, hemen 6 milio gastatzea gongoea, 6 milio gastako itxeu, Txalonerrekako bial hortan, eta, Altamira behire, azkerraldea da hon, eremu hau, 10 puntu bat eremu honen iritartzin, urbanizazioan. Eta hori, horreko plenun, Jaurlaritzai onartu zizuzten, 850.000 euroko diru hori aurreatzie kontuten hartu. Eta, hondik kontun hartu baite, eskubiko aldean faltazakula. Iritartzeko eta horre, diru bate gaztau erko deula, eta horre, onartzen baldin badeu hitzarmen hau, eta, hitzarmen honekin ez dago ikusi, baina hitzarmen honekin onartuko genduke, Jaurlaritzak goixen etxea dikun etxebizitzak, hau da, 3. goileran etxea dikusten etxebizitza horiek, Jaurlaritzak okurritzak honin, bai hitzaman berko iso, eta ordune, urbanizazio hori kukein berko deu, eta berrize, aurrekontuko partida importante bat hor gaztau berko deu. Gu Azkoitia Lantzenetik kanpo beste inbertsio batzuk eiteko lehen gure prestutasune hartu genizun. Datorren aurreko hileko zean, plenun, eta, ez deulago ikusten, 2008en hartu zin erabakixek, gaur egun, hartuteko erabakiaxek, gaur egungo Azkoitiko herri hiri antolakuntzako egokinek dinik, horretxatik, batipat gure ez eskua. Ezkarrik asko, Jose Joaquin, Asier? Gure partetik esan, 2021ko hitzarmena luzapena egite baldin bat da baita ere parte ez talako bete, eta zentzu hortan uste dugu etxebizitza libreen aldeko politikak sustau dila, eta etxebizitza babes ofizialekuna berandu datorrela, dana ele kopuru importanti da, eta espero dugu gauzatuko ala, eta gure partetik Azkoitia Lantzenen ingurun mantendu duen politikei jarraituz, azten ituen goeala. Ezkarrik asko, Jose Joaquin. Barkau, Asier. Esango deu, hitzarmen bat luzatzie baldima da, ez talako bete, dago kixon epien, baina iruitzezaku behintzet, pauso ondixek eman dila, 2008etik aurrea. 2008ko eredure juteaiz, baina, beti ezate deu, agintaldi bat ez dala azten guzartze ganin, baizik eta udaletxea aurreti dator eta erabaki batzuk hartute daude. Batzuk guztokuk eta beste batzuk ezain guztokuk. Eta hartuteko erabaki hoseke, konpromiso batzuk behosekin ekartze jue.
Orduan, beti zasau izen gehanak izen da, dauzkeun konpromiso hosei aldeketa aurrea ateatzen, kalteik gutxine sortu iez herrisei. Orduan, 2008-etiken hona ze diferentzi da, Azkoitiko udalak, Azkoitia Lantzenek zauken konpromisue biala eiteko, biala hori ja martxan daula, eta hilabete gutxi barru ja gauzatute ikusiko deula. Eta horrekin batea, hemen alokairu sozialeko etxe bizitzak eiteko proiektu ere, lehenengo 70 bintzet jaurlaritzak ezkauta daukela, eta bai ezkue eman da daola. Etxe bizitza pribau ez sustatze aldeun, ala publiku zostatze deun, hori garai batzutan hartuteko erabakisek eta zeuden legitan sartute, planeamentu holaxe onartute zeuen. Orduan, planeamentu hori aldatzie gaur egunin oso zaie da, ez zinezkuztet ezango, porque zinezkue dana da posible, diru kontu eizen lehiketa, baina, desde luego, bai baloraute izentzala bere garaxen planeamentu hori aldatzik ze onure ekarriko zitun, ze kalte ekarriko zitun, eta garbi ikustezan planeamentukin jarraitzi zala, eta hori da indeuna. Zuek oinarte Azkoitia Lantzenen aztentzisukin behintzet bidera hoitea hau aurrea jarraituko ala, zeuen zeakin, orduan alde hortatiken hori eskertzea, eta Azkoitia Lantzeni esan kontrako bozkikin inoa guzguzela. Hoi, Azkoitia bairi esan kontrako bozkikin ez guzela inoa. Txokau intzat, argumentue, porque oinarte beti izetzan Azkoitia Lantzen tartin da honin kontra bozkatzen duen. Kasu honetan, Azkoitia Lantzen aipau dezu, baina oso derrefilon, juntzea beste gauz batzutan gaztauerko gendukela dirue, nik uste Azkoitia Lantzen 100% Azkoitiko udalana da, eta bertan hartzeien erabakiseke iruditzezat herri honen honeako erabakisek dila, eta bertako konpromizuke bete berreko konpromizuk. Gauza asko nahaztu dituzu, egin dezun zean, porque izan dezuk erore igual asko gaztauerko ala, gero ez dakiu ze izengoan. Kasu honetan, egia esaten, jaurlaritzakin 2008 hitzarmen bat zinauzan, hitzarmen hori iruditzezat herri honentzat onuragarrixe dela, 115 etxe bizitza alokairu sozialekuk ekie albidetuko, eta horri ez esku esaten aizeate kontrako bozkiekin, eta iruditzezat, hori ez dela herrixen aldeko politika bat ekie. Orduan, sentitzet, zuekola pentsatzie, baina, gure iritziz hitzarmen hau aurrea jarraitzeko muroko hitzarmen bada, eta horreatiken pleno honeta dakarreu. Ez dakit. Bai? Bai, nik uste, nola esan dezuna horreko esan daiten geuzetan ez da hola Azkoitia Lantzeneko ezarre parekotasunik, o ez dela asko aipatzen Azkoitia bai, ongo hontan osea, aurreko plenune antzeko aipau gendun, esan ez, Azkoitia Lantzenetik ez da ustela hartetzen, eta guk beste gauze batzuk, o beste partida batzuten, o beste toki batzuten diru ipintzeko, aztertzeko entzet preste gongo ginekela. Baina, zuek zegoen zehitzezio zuen, eta nik, ez dakit, adibide batzuk badauzket, hemen zein lehik egun esateko, erdigunin eraikin asko zahartzen aitzaizku, eroitzen nahi die, eta ez dixo erantzun egokik ematen. 2008ko horrekontutan lehenengo gunetik ekarri bendun ona, Azkoitixe, zeak gisa, gune tensionatu gisa deklaratzeko partidie, eta onartu zen, baina uste horra pasu ikusten. Herriko elkartie lokal egokisek bideratzeko ere, diru bat guk jartzeko preste hongo gineke, eta badakizue, batzorde baten, baina goixotan esan diustegelako. Azkoitixen, oindik psikogeriatrikoa bideraute ez dauden egoiliarrak, herrixene, eremu, eraikin poli bat eukitzie, behin da barriz eskatzen egia, eta usteu asko mejoratuko litzekela, beha esen bizikalidadie. Azkoitia Lantzenetik kanpo badaula, beste hainbeste gauzein lehekenak, eta guretzat danon hartin hausnartu berreko gauze bat izango litzekerra, herritarran parte hartzekin noski, eta ondoren hartu berko litzekela erabaki hauek, ez, erabaki hau bai, o ez. Eta beste danase, beste anakin batea, zehati ez dugu aztertzen dana batea, hau bestie, orduan erabakiko genduko iguel, Azkoitia Lantzeneko gauze getxie, garrantzitzu dudan gutzat, o beste gauze batzu din, hortik aigia azbaldetxe bintzen jotzen, eta uste horreko bat zordine, uste hoxe esan genula, nire uste bintzet.
Eta aurreko batzordin ustez berdin ezan izula. Azkoitia lantzeni diru hori ematik, ez du lakentzen beste gauzetako diroi gelditzetzakunik. Hor esan dituzun gauze batzuk ez du nahi esan ezerrekin ez gehan ikai. Gune tentsio nauena aztertzen nahi gea, eta moitzen nahi gea. Beste gauz bada, ja ez dala ezerre ikusi. Zegoen aldetik proposamenik inungoik ez da etorri, gai hoxetaz, porque partidi jartzi da errexena, oingero bat emateko horri eutzi merdizo, eta zuen aldetik inungo proposamenik ez da etorri. Zaintza ereduei eta egoitzako kaxei esan dizozunin, Matia kontrataute dao, eta herritarren parte hartzikin, hausnarketa bat martxan da, ze zaintza eredu berdeun, eta ze eraikin dauzkeun, eta eraikin hoxetan guk eman berdikeun zerbitzuen inguruen, ze hausnarketain leiken, eta herritarrakin batea aigean ez. Baina goz batzuk ez dute bestiek entzen. Hartuteko erabaki batzuk aurre eman berra daude, ez daude gelditzeik, eta hartuteko konpromiso batzuk aurre eman berra daude. Orduan, iruitzezat gaur egunien jaurlaritzakin hitzarmen hau ez berritzik kalte gexo da karkiskola herrisei, onartziek baino. Eta Azkoitia lantzen, ez guztau arren, udaletxeko etxebizitzako politikak Azkoitia lantzenetik emateie, oinarte, hala eman die, eta hortik ematen jarraituko txeu, Azkoitia lantzen desegite ez deun bitertien. Baina beti esan izen deu, hori desegin alizeteko lehenengo pauso batzuk eman berra daudela eta bertako konpromiso batzuk aurre eman berra daudela. Orduan, sekule ez degukau, Azkoitia lantzen ez deuni desegingo, baina etxebizitza politikak bertatik emateikeu, bertatik laguntzei xau herritarrai etxebideko alokairuko etxebizitzak hartzi nahi batu be, o etxebizitzak alokairun jartzien nahi baldin batu be dauden laguntzak eta ez daudenak. Orduan, nire ustez, gauz batzuk ez da bestiek entzen, iruitzezat gaur egun etxebizitza arazo badala, etxebizitza politikak egin nahi gehala, alokairu sozialeko 115 etxebizitza herrixen martxan jartzie herri honentzat onure badala, eta zuek eskudaute tiro hori beste zeo zertan ibili leikela, honi ez ezaten aizeate. Garbi da ona hori da. Aizeatela asko etxixen 115 alokairuko etxebizitza etxeko biriei ez esku ezaten. Eskudaute beste gauz batzutan gaztago zendutekela. Kontu neukite, hitzarmen honek eta etxebizitza hosek etik, jaurlaritzak asumiukon koste badala. Lehenuo guk urbanizazio lanak inberdikeula? Bai. Eta hor zati bat gaztau deula eta beste zati bat gelditzezakula gastatzeko? Baita. Baina ikusiko deu, zati hori gastatzeko diruk nundik atatzekion. Eta txalon eskubi aldikin ez nahaztu, eta jendie ez nahaztu, porque txalon amar biren urbanizazio lanak etxeko oso diru gutxi gelditzezako konpromiso bezala. Porque 150 pribau batekin berdu, eta bestie guri dogaukizuna, kutsai, etxegiri, pasaute daukeu bate. Baina, klaro, nola Azkoitia lantzenen, ez dedun parte hartzen, ez gehan bertako kontxelei, ez gehan enteratzen gauze batzukin, eta gero gauzek ezateikeu, herritarrai argitu berrin, nahaztu itxesouna. Orduan, behingoz, hartu izute zuen zinegotzi ardurikin, Azkoitia lantzeneko kargue, eta gauzekin, berdan bezala enterako zeate, ez erdizka. Orduan, hori esan da, bai azier. Ez bakarrien aipatzea, konpromisuk 2007 hartu zinak, bere garaxen ikuspegi batetik logiki eukilezaken, baina igual 20 urte berandu eta aldaketa klimatiko eta egon dinein bat faktore egin baita, igual obsoleto geldiu din proiektu di, eta guk uste hori berraztertu inberdila baita, okerrez banez 2011an asko berraztertu zin proiektu beak, aurre ondoren ebai, eta, uste dugu apuen, eta hori aurreko plenotan esan izen dugu, hiri antolaketin ez da bai iriki behar baldima, guzti hori dana maigainen ipini behar dela baita. Eta Azkoitia lantzen ez da etxe bizitzara bakarri, baizik, eta duke baita ere, orduko harria handi bat esango genuke, gure iritziz bintzez, hor, esan duen bezala, inbertzio handik egin di, eta Azkoitiko herrixera urte askotako hipoteka izan du. Orduan, hori dana kontuten hartzeko faktore hila uste du baita. Bai, azier bat, baina 2011an hartu zin erabakisek, txaloneko erabakisek berretxe bakarrekin zituen baita. Zeren, hartuteko erabaki batzuk eta planeamentuko instrumento batzuk onartute baldima daude, instrumentu hosekatzea botatzi oso zaie da. Ezerre ekeko eremuk baldimaie, por supuesto apo batek eman leike izula berrizea hausnartzeko. Baina, eremu batzuk, nun instrumentu batzuk ja behin onartute baldima daude, hor eskubide batzu daude bate. Eta hose danak atzea botatzik, ondik eta
kaltea handixo ekarri leike. Orduan, gau joseganak balorauzien eta garbi ikustea, txalonen adibidez oso zaila dela atzea botatzie, hartute dauden erabakisek daudelako. Eta zorionez, bertan hartute dauden erabakisek gaina, etxebizitza, babes ofizialeko etxebizitza asko dihu bertan. Orduan, geixo hien lehik ezala gaur egunoko legik hori albidetze belako, legike, danok aigea ikusten, zalantzan asko jartzen nahi dila, porque, karo, eremuk aurre ateatzeko geruta zailtasun handixo dao, esan dezun bezala aldaketa klimatiko edalako, ingurumen baimena dilako, lur kutsaue dilako, geruta lege geixo onartu dikeu eremuek aurre ateatzeko oztopuk ez dut esango dinik, porque suposatzea oneako dila lege hosek, baino bai asko zailtze bela eremuek aurrea ematie. Jo, kasu hontan, onartuteko proiektu bat, Jaurlaritzak aurrea ematien nahi duen proiektu bat izen da, abstentzitzukin honek aurre harten gau, baina iruditzezat kontra jutie, badala olako, kontra esan bat, etxe bizitzakin gaur egunin daon arazue kontu neukite. Orduan hori puntualizaute, bozketa jarriko dugu. Aldeko bozkak? Kontra? Abstentzioa? Unai, emaitza, aurretik esangot, 17 kidetik 16 gaudela gaur, gero jendiei audioaktan batuketak ondo hartetzeko. Unai? Aldeko botoak EAJ eta PSE, abstentzioa EH Bildu. Kontrako botoak Azkoitia bai, beraz, onartuta. Eskerrik asko, Unai. Bigarrengo puntua pasatzea. Azkoitiko udalaren 2023-25 diru laguntzen plan estrategikoa 2025eko ekitaldiko bigarren aldaketa. Bigarrengo puntu hau hirugarrenakin da lotute, eta dakarreu, diru laguntzen plan estrategikun aldaketa bat proposatze deu, bertako lerro batin oinarrisek aldauek eielako. Orduan, aldatzeikeun diru laguntzak die Azkoitiko hirilurreko merkataritza lokalak berreskuratzeko programin oinarrisek aldatzeie. Orduan, oinarrisek aldatzeienez, plan estrategiko ere aldauin berda, eta da egokitzie oinarri hoxeta plan estrategikoe, eta gero beste puntutan daukena da, beti bezala erakusketan jartzie, eta zin maz. Orduan, ez dakit, bat ematek, zehoz zateko, baina nire? Utzik dauden lokalen okupazioa sustatu nahi da, tokiko ekintzailetza bultzatuz eta merkataritza sarea bizi berrituz. Beraz, guk alde bozkauko dugu 2 puntutan. Eskerrik asko, Jose Joaquin. Diru laguntza izan dezu bezala berrixe jartze egin dauena galda guerdinin plan estrategiko aldatzi berri urtze gaitu, eta baietz bozkauko dugu. Eskerrik asko, Asier? Guke baietz bozkauko dugu plan estrategikoa. Gero beste puntu ezartu gara. Orduan, bigarrengo puntue bozketa jarriko dugu. Aldeko bozkak? Aho batez, onartute plan estrategikun bigarren aldaketie. Hirugarrengo puntue daukeu Azkoitiko hirilurreko merkataritza lokala berreskuratzeko programaren oinarri arautzaileen aldaketa. Badie urte batzuk, herriko lokalak hasiera batin, alde zarreko lokalak ziren, baina gero herri guztire zabaldu gendun, lokalak berraktibatzeko eta bizixe emateko lokalai, lokalak irikit ere, herritxe ere bizixo ikustealako diru laguntza lerro bat jarri zala. Eta, diru laguntza lerro hortan aldaketatxo bat eikeagoez, adibidez, ekintzailik izen ezkeo, beste diru laguntza lerro batzuk badaude, beste erakunde batzutan, eta bateragarri izan alizeteko, udalak emateson diru laguntza hau, lokal bat alokairun hartzatiken guk emate deun diru laguntzie, beak ekintzaile bezala eskauleiketun, beste entidade batzutan eskauleiketun diru laguntzakin bateragarri izen daitezen, ikusi deulako azkeneko urtitan, zeuela hor talka bat diru laguntza batzukin. Orduan horitxi da, ekintzailetza arlotiken etorriteko aldaketa bat, diru laguntza hauetan, bat animatzean gaur egunin ez da horreza, negozio berrizek martxan jartzie, eta honekin pixket lagundu baldimaleik edeu, gure aletxue jarriko deu. Janire, lehen esan dezu, Jose Joaquin? Gaur egun ekintzailetza sustatzie bestelare nahiko komplikau badala, eta aldaketa honek beste laguntza batzutako, zeu esan dezun bezala, ateik existi ekarriko dula, eta hori kontuten hartute, ez bozkatuko dula.
Eskerrik asko, Joaquin, bai, Asier. Bueno, guk esan hori herri gure kezka ondixe eragite igula baita, eta uste du baita herri barruko aktibitate ekonomiko-soziala sustatzea ezinbesteku dela, eta ekonomi zirkularra behori sustatzeko eta herrixe behori garatzeko, hori zentzu hortan, nintza laguntza xume izan, uste du urratz badala eta ondo baloratze du eta bai esku oskako dela. Eskerrik asko, Asier. Orduan, irizpenin jartzen bezala, oinarriseko zuek bialdu die, orduan lehenengo puntu izango litzeke oinarri horiek onartzie, biharrengo puntue espedienti jende aurrin otamarreunez jartzie, eta hirugarrengo puntue, jende aurrin otamarreunez jarrite gero eta epe hau amaitute gero reklamazioikio espaldi maion, behintzet, behin betiko onartute gelduko litzezke oinarri berri hauek. Orduan, hau izan da, irizpenan aldeko bozkak, hau batez, onartuta. Laugarrengo puntue, 5. eta 6. irakurri goitut irurek, baino irurek batea esplikauko jut, porque berri ematie da. Eta, nik uste udal batzakuk badakiula pixket nundi diju, baina, mos-motxin herritarrak jarraitze gatuenak eta gero audizue agitze benai, gaina izen pixket esplikatzeko zertaz dijuzten. Puntuek die, kontu hartzailetzaren txostenaren berri ematea, Azkoitia Lantzen Sozietate Anonimoaren administrazio publiko izaeraren ondorioak, 2025ko urtarriaren batetik aurrera, Ogasun Ministeritzaren tokiko sektore publikoko erakundeen inventarioan. Bigarrena da 5. da, kontu hartzailearen txostenaren berri ematea, 2025ko hasierako aurrekontuaren txostenaren aldaketa, aurrekontu egonkortasunaren eta finantza iraunkortasunaren helburuak eta gastu araua betetzeari buruzkoa. Eta 6. da, kontu hartzailetzaren txostenaren berri ematea, kreditu gehigarria bat 2025 espedientearen irizpenaren aldaketa, aurrekontu egonkortasunaren eta finantza iraunkortasunaren helburuak eta gastu araua betetzeari buruzkoa. Hau dana dator, 2025ko aurrekontue onartu gendunin eta foru aldundire bialdu zanien, foru aldundixek ohar baten bidez atzea botaziun aurrekontun onarpena, zeatik, guk aurrekontun Azkoitia Lantzen soziedadie bere kontuk aurrekontu onartze deunien, Azkoitia Lantzenen aurrekontu ere onartu eite deu, elkargunekue onartze deun bezala eta Azkoitiko udalekue onartze deun bezala, eta gero irurekin batea aurrekontu bateraue onartze deu. Baina aurrekontuko dokumentazizun hartin, bate jute aie, kontu hartzailetzak ekeun txostena, aurrekontu horrek arau fiskalak betetze alditun ala ez ditun betetzen. Orduan, txosten hortan, arauek betetzeien ala ez dien betetzen, Azkoitia Lantzen etzan kontuen hartzen. Bere aurrekontue etzan kontun hartzen arau fiskalak betetzen inguruko txostena eiteko. Eta, emateunez, estatuko igae dauke izena, eta euskeraz txuleta bate ekarri dut, apuntatzeko, nola dan. Baina, estatuk, ministerixuk dauzken web horri batek eta bea dauken kontu hartzaietzak, Azkoitia Lantzen 2025ko urtarrilek batetik aurrea, administrazio publiko izaerie ematexo. Naiz da soziedade anonimo bat izen, administrazio publiko izaerie dauke, 2025ko urtarrilen batetik aurrea. Orduan, nola administrazio izaerie emantzakon, gastu, arau fiskalak kalkulatzeako, obeitzeako orduen, bere aurrekontu ere kontun hartu berda. Horrek ze ondorixo dauke, esan detan bezala, nola aurrekontun txostenin, 2025ko aurrekontun txostenin, Azkoitia Lantzen kontunetzan hartu arau fiskalak kalkulatzeako garaxen, arau fiskalak ezateten inda, aurrekontun egonkortasune betetze aldun, finantza irankortasuna betetze aldun, eta gastu araue betetze aldun, 3 arau hosek behitzeie. Orduan, eindana da txostena aldau, eta Azkoitia Lantzeneko aurrekontue kontun hartu da arau fiskalak kalkulatzako garaxen. Beraz, 4. puntu da, zeatiken, ze ondorixo dauzken 2025ko urtarriak batetik igaek administrazio publiko izaerie ematiek Azkoitia Lantzeni, 5. da, horren ondorixoz,
aurrekontun txostenan aldaketi edaola, eta nola kreditu gehigarri baten espediente bate onartu gendun, espediente hortane arau fiskalak kontuna hartzeie, kalkula hoiteie batxe nola dauden, eta nola espediente hartane askoitia lantzen kontuna hartzek ezauen, espedienteare alda hoitea, eta askoitia lantzen kontuna hartute arau fiskalak kalkulatzei. Motxin esan da, horitxi da, berri ematia. Eta pasatze gehaia, zazpiarrengo puntua, behin betiko onespenen berri ematea. Eta hor daukeu bakarra, oinezte topako. Hemen daukeu, 2025ko martxoaren 26an udalbatzak onartuta eta alegaziorik egonez denez, behin betiko onartua gelditzen da, kreditu gehigarrien bidez, kredituak aldatzeko bat zenbakidun espedientea. Eta, espediente hortan, ontsa detan bezala, baldaketi ongoa, einde dago aldaketa hori, bakarriken berri emati edala. Zortziarrengo puntue aurrekontuari buruzko informazioa, hilero bezala bialduzatzute, aurrekontun bilakaerien nola dijun, eta behatziarrengo puntu daukeu galdea erreguak. Eta hor, zuei hitzeman aurretiken, azte hontako kontu izendalako, jakinarazi, azte hontan zarrera bat eukideula, herrikontuen Euskal Epaitegixek 2022ko txostena eindu, eta txosten hori izetea, Euskal Autonomia Erkidegoko udal eta mankomunitate, soziade publikotan, behitzeu kontu orokorra epien onartu aldan, eta kontu orokor horrek eduki formal eta kualitatibotan akatsik eukidun ala ez du neuki. Eta orduan, txosten hori 2022 oinai hau da, eta azken urtetan bezala, Azkoitiko udalak ez dauke inungo akats formalik. Bai esan, 67 udal daudela, akatsigabeiek 215-etiken. Orduan, azken urtetan bezala, formalismo aldetik eta kualitatiboki behintzet kontu orokorra dagokizon legin arabera onartze deula. Horretzen berri ematie, eta ez daki bestela bat emate galderai dauken, janire, ez? Bale, seirek eta seiterdi dinin, amaitzuzat ematze deu gaurko ohiko bilkura.